Susa gazteako mitik reportero de oro. Bai, ni naiz eventologo, osea, bai. Hola, kotioren bat, hau eta hau oso gaizki eramaten dira, baina jendeak normalean ez dakira. Ikustezu jendea, pues, eta faltsukeria asko ere bai. Favorito bat bazen neukan, ote ikusi bitartean, eta orain baten bat ezagutu duzula aldatu da zure iritzia? Kiston kola, eta jendeak ezagutu zigunez, utzi ziguten kola saltatzen. Eta nahiara zelako da pertsona. Nahiarak nik uste ditula gure bideok ikusi, baina Juanjok bai. Momentu favoritoak, meme favoritoak. La potra salvaje. Gauza, Ai, ama, bai. delirio kolektibo oso handia ontzanko la potra salvaje. Bai. Ez, eske nik entzuten dut, Berlingoko, ez dakitzea auzoko artista emergente hau. Bueno, Iruditzen a ver. zaitela, bikain entzute Ja. balima dezu, baina Superondo. utzidazu nahi Taylor Swift entzuten, osea, zitzaidan gauza obegoi, okurritu. Berari proposatu, Mexikora joatea, Zer? ezagutu berri duzun pabo bati. Bueno, bidaia juntzan hain gaizki, izan zala, bueltatuta ja, bukatu zen. A ver. Osea, ni una lesbiana haría esto. Osea, Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. bueno, eta hemen gaude beste atal batez. Mal ni esan berri diot, ni hasiko naiz, ze beti hasten da. Kaixo zeitsi zer Hola. modu. Oso ondo, gaur bereziki oso pozik. Vale. Barkatu. Barkatu zeu neuri? Bezu pringautzutela? Bueno, Ez, barkatu. beste atal berri bat, aitzitxu, zelan za? Ba oso ondo nago, gaur bereziki oso pozik, lehenengo aldiz podcastera etorri aurretiko gau hontan, lo egin alizan ditut 7 ordu, normalean izaten dira 5, 4, 3, baina gaur, atzo sartu nintzen gaueko 11etan, eta lo egin ditut, ba hori, 7 ordu edo. Zelako ondo ezinik ebardin esan, baina urrengun esangot. Nik ordu gitxitxuaz, lo? Momentu batean itxoin, Zer? Sartu zait paranoia, ari zinela izketan marrazki bizidun bat moduan, en plan de, ni ondo, ze... ze normalin, bai, beretan, Ni orengoan, bueno, Vale. 4 ordu terdi egin ditut, bai, bueno, a ber, kontu da. Atzo atzenin beran dutu jaten, eta eske ez dakit zepastaten benetan zabizeko grabazioien aurretik, baina dana dala, nik ustot gerora luek ez toztela afektetan, ze igual egotena azeleraute. Ja. Afekte oztena da burun, ze igual txorra geixo zadoitxuaz. Ja, O, ez dakit. apur bat, ja iparra galduta moduan azken Bai, orduan, pixkat ez? iparra galduta, ze momentu hontan nahi txentzulik ez jakin, gu ordu asko gagrabetan. Orduan ja igual... Ordu asko. Ordu asko, bueno, total, aitzi, zu oso ondo, Bai, urte berria ondo? urte berria zoragarri doa, oso pozitago esan bezala, sentitzen naiz plena, sentitzen naiz osorik, sentitzen naiz ondo. Zelako ondo, neska? Gaur behintzat, bihar galdetzen badidazu, igual ba ez, baina Bueno, bai. baina zorixontasun hori da, bai. Osa, ez da fluktuetan juten da, ez da betiko kontu bat orgatzen dana. Bai, ze gehiago esan bar nuen, a ber, aste hontan zer egin dut, porque beti esaten dut, ai, aste hontako apuntatuko dut, ba ez dut inoiz apuntatzen. Aurten, eta uste dut, urteko azken atal hortan itzen genuela 2025 eta, Bai. ez nuen predikzioen artean jarri, Bai? bidaiarena, Bai? bai aipatu genuen, bidai bat egin behar dugu ezak zer, uste dut aipatu genuela, edo Vale. igual kamaratzean, baina. Aurten, neskak egin behar dugu bidai bat. Vale. Baina Logroñok ez dit balio. Osea, Logroño oso dago. Bidai oso potolo ondo bat dago. esatozu? Bai, Ostra, hortako oporrak eukibidi. Bali, Hortako Japan. oporrak eukibidi. Karo, hori da... Laponiara arazoa dago. joatea asko gustatuko litzaidake. A ber, niri Laponia. behinolan fantaseetan hasitxe, ni jugo nitzake puntakan edo lakon bata. Uste dut oso romantizatuta. Bueno, Bai? Bali ere bai, bai. Bali larrei esango neuke. Bai. Bali, niri sin más gauza heavy asko entzitxoaz txarrak be bai, mundu oso bueltan da laga isoik, ez dakizema gauza apurtute, asidenti... Bueno. A ber, Bai, ez bai, dala bai. beti holan izango, baina esan nahi dut batzuan olako leko super exotiko eta ez ezagunek, gero igual ez dilea inbeste. Ojo, ze Punta Cana bada oso tipikoa. Resort batera joan Punta Canara,
eta ezerrez egin. Osea, resortean, ez naiz, plan horretako Ez. zalea, baina aste bat daukazu, eta daukazu plana kompletoa, osea, digamos, pak barruan sartzen da Punta Canara bidaia, resort bateko prezioa, A ber, ingo dena nuke. inkluituta, Esan nahi dut, ingo nuke. aste bat, Ingo neuke. ofertaren bat egonen da. Bai. A ber, esan nahi dut, kritiketot, baina ez ingo neuke gero. Aste bat, superrondo. Gainera, ber, resortetik nahi zunin urten zeinke, eta nahi guzen planak inaldoguz. Niri oso idea hona bintxantzate, oin, komplikau ikustotena da oporrena. Ez dakitelako, eska euskalo. Ja, Baina, ingo neuke, eta sartzot nire planen barrun. vale. Hombre, igual hori bintxantzate potolu eixe. Baina viaje bat, ein aldana bat, aunque sea aldana, bai. Wow, orain Orain akordatu naiz, badagoela pagina bat, eta uste dut hitz egin genuela oian. Fiskat Jordi Wilde akordabena iztezo. Zein. Wow, egiten du berak. Ez dakit, le pega. Jordi Wilde entzuten duzu malen. Ez. Baina non nos ikusi zeot. Egon dira, 4 segundu. Osa, 4 segunduko isiltasuna, eta zu... Vale, gero ikusiko dugu, porque dena grabatuta dago hemen, anaia handian bezala. Esan dut, vale, behin hitz egin genuela. Badago pagina bat, kruzeroak... Vale, a ber, esango dugu, kruzeroak... Da, atzenen gordun gau esela, eitzi. Kostatzen ari zaiz pila bat, bai. Ostra, bixo pega, buru, Bai. ja, besteleko baten, ez? Zuri igertu zut begiradan, zaude como... Hola, bai, Bai. Vale. Esan barruena da. Badagoela pagina bat, esan dut ja zazpialdizau. Kruzeroak antolatzen dira ezagitzen bateko denborarekin. Pues imaginatu urte bete, ez? Orduan, daude urtean 300 kruzero programatuta mundu osoan, 300 esan dut esateagatik ze askoz gehiago dira. Eta orduan, kruzero hori ateratzen deneko fetxa iristen denean, hau da, zuk iraiaren 6an hartu duzu kruzero bat, eta ja iraiaren 6an... Seia iristen ari da, eta oraindik kruzero horrek ez ditu plazak bete. Nolaz konbenze kruzero izeti. Bueno, entzun. Bai, Orduan, kruzeroak ez ditu plazak bete, hortaz, kruzero horrek jartzen ditu ofertak, en plan de, kruzeroan egoteko aste bete, prezio normala izango balitz, ez dakit, 6.000 eurokoa, de repente topatzen duzu kruzero hori, 180an, osea, 180ko deskontuan, eta igual dira, ez dakit, 300 euro. Eta da, astebete kruzeroan, Mediterranoko kostatik, dena inkluituta. Superrondo da, Eta, joder. Baina, egixe da, hori bardinoi, egongo da beste gauza batzutan bebai estana kruzeru. Zen niri, kruzeru justo, itxasun, eta ez pentsau hainbeste grazitxostenik, Mariau, itxasu... Bueno, jungo nitzake, baina ez da igual aukeratuko neuken zozer. Ba, nik ere ez, Horrek deskuentuok eta horrek estilo hortako rebajok bai egoten di beste gauza batzutan be, ze buelutan be egoten di. Betetan espada merkia, badaz hor pagina batzuk. Ja, baina buelun da, bueluta listo, osea, kruzeroa da, estantzia, astebete, planak, joaten bazara, jo que se, Veneziara, Venezia egun osoko plana, ezak zer. Egongo di pakeixa, bai. Osea, diot, adibidez, hartu behar izaten dituzu oporrak, jo que se, astetik astera, ez? Bai. Eta de repente, oporrak eman dizkidate 2 aste barru, eta ez dakit zer egin, porque ez nuen aurre ikusita. Sartzen zara pagina horretan, eta listo. fijatzen zara, a ber, ze kruzero. Eta itxogu sakiko dito zabordo. Claro, zak ikodi. Ostras! Eta señor Mosby. Señor Mosville. Ostras, pues antza dukazu igual, Bueno, total, sarrera hau, ez dakit pixka. Ez dakit pixka surrealistidan, baina... Ja, neu presto dezer ulertzen. Bueno, kontu da, viaje ba nahi gulein, eta zuei oso ondo etorriko atzu bai, viaje nahi bozuein, jakin kruzero hontan, o lako estilokutan, abeitxo aldo zuela probau. Hori da. Eta bide batez ja, esango gu, zinangon bidatu, bai, dala, gazteako, Jon Fernandez, esatarixe lokutori sare sozialak eruto itxuzena, tiktokerra bada, eta daukeu berantzako entzularen galdera, entzunko gune, ontsa. Haupa, eukidozu nonoz lehen zita bat desastre bat izan dena, eta auki baldin badozun, konte baldozu, hortze nire galdera. Ale, musu asko, aur. Ai, Jonkas, eske nola gustatzen zaio ligatzearen kontu hau, eta eske... Saltzi guzteako, Jonkasi. Gustatzen zaio. Ba, Jon Ferrek emongozku, saltzi. Baina horretik aitzi.
Itxaikan eseko, egiturarekin jarraituko dugu. Dele. Irurako komunikatzailea, lokutorea, aurkezlea, sare sozialetako eduki sortzailea eta Gaztea Irratiko esataria. 3 milioi erreprodukzio dituen 2020ko Rewind bideo viralaren sortzailea eta gure ustez mainstreamaz ondo dakiena. Tarteka, podcasterra, influencerra eta Benidorm Fest zein Eurovisionekin obsesionatuta kotilleo asko dakizkiena. Horietako asko hemen kontatu beharko dizkigu, aukera itidoa jarri edo ez. Gaurkoan, Alkatxo Faurrean eta Benetan Sabiz Fest Kotillo Plaza hontan, Jon Fernández Sánchez! Orain, entzuleak daude, hola. Que guai, gustatu zait, presentazioa, bai, Bai. eskerrik asko. Desiatzen egon, honea tortzeko, Bai, badakigu desiatzen zen dela. Bai. Zeba, Kari, zeba. Ba, ber, eske asko gusta zait, zuen podcasta ikusten dut, txokito hau marabila bat iruditu zait. Egia da, uste nola, handigoa izango zala. Tipiko. Jende askok Bai. esaten digu. Baino bai, gustoa zuekin Ke egoteaz. guai, Kari. Bai. Ke guai, Kari. Zuk ere podcast bat daukazu? Bueno, proyecto de, Bueno. erdipurdi dabil podcastoi. Bai. Zeba erdipurdi, zer? Ez da nere formatua, nik ikusten dut, eta esaten dut, ez da nere formatua, nik horrez. Osea, nik nahiago ditut TikTokakin, reakzioakin, beste eduki mota bat. Ni podcast baten egunero, gaina eske lan asko ematen du. Ordu, Ja. zue badakizu oso ondo. Ja. Denbora euki behar da. Batez ere Janek daki ondo. Bai, baina baita ere denbora hemen jartzeko, esertzeko, hitzeiteko, eta gero editatzeko denbora, beira, nila desente editatzen dut ja lanen, osea, beste gauza bat gehiago, ezin dut. Orduan, pues bueno. Horrela izaten da, 3 bat egotea, 4 bat egotea Claro. lan hoiek egiteko. Claro. Ze bestela, bestelan Claro. imposible zen. kaos. Bale, Jon Fersito, ataldan eta mogun hasiko galdetzen, ea nola dagoen gure gonbidatua. Iaz lan sentitzen zaren lan zau esan, baina benetan. Benetan. Ba, momentu hontan esango dizut, ondo nahola. Oso ondo. Vale. Estable. Emozionalki estable esango Vale. dugu. Importantea. Importante, dara super importante. Ez, Bai. baina benetan, ondo nao. Osea, pozik. Jon Fersito, zu, Me encanta Jon Jon Fersito. Fersito, bai. Vale, Jon Fersito. Jon Fersito, a ver, Konfiantzak. zuza Gazteako mitik reportero de oro, Bai, mitik Gazteako arpeixetako bat, bai. eta juteza evento askota. Tartin, bueno, evento asko, Gaztea Sariak, Bai. Fest, Benidorm Bai. Fest, Bai. Oteko evento bat abe juniz iza. Bai, bueno, oteko kontzertuta jun izan naiz, oteko castingea, baita. Egixe. Bai. Oi, egia da. Eta zehazki atzenengo zeo zinen akordetan Benidorm Festen, igozen dule hor Inés Hernández eta Bai. bideo bat, amenolako turbante bat ipentzu. Bai, ateazan, Ez que nik pues, ezakit. hoteletik bertatik, ateazan, pues, zea jarrita, bai, turbante, toalla bat jarrita, albornoza jarrita, diamante batzukin, Baina hori bere Lucas, oizan bere luka. Claro. Bai, Hori bai. beran luke esan? Bai. Claro, estaba flipando, ezen Bai. dutxatik atera. Osea, Ez, bere ez. Lucas, Ez, baina pentsan eban, oza, hori luke esan. Hola, bai, olatea zan. Ez que usted inspiratu zala Rita Ora zala, Bai. Bilbon olatea zalako bere luka hori izan zan. Bilboko MTV-tan, MTV emeietan, uste olatea zala. Ah, bai, Eta orduan, bai, en plan, omenaldi modua edo, Ah, hola betxu. juntzan, bai. Eta zelan Benidorm Festa, ze bintxan datzun? Fantasia bada. Ez que nahi zeltxa hoi, ez que netzako Benidorm Fest da como udalekuta jutea. Vale? Benetan esate izut, Bai, sinesten zaitut. Benetan esate izut, ze bertan juntatzegea, pues, Benidorm Fest gustatzen zaigun jende pila bat, Bai. baina baita sortzaile asko, Bai. eta orduan netzako da, kanpamenduta udalekuta jutea bezala, ze hoi juntatzen zea, zu bezala, ba, asko gustatzen zaie, pues, editatzea, bideokitea, influencer askor, tiktokerrak, sortzaile asko, eta ikustea nola, bakoitzak lan egiten duen. Bata bestei lagundu. Eta bainetako da, superaberazgarria, Dale. eta benetan dala, udalekuta jutea bezala. Ze, juntatzea loite deutanak batean, bueno, dana batea, esan nahi dut, igual hotel berdinen edo Bai. etxe berdinen, orduan da superguaia. Ni, bueltatzen naizenen Benidorm Festetik, da como, bukatu da, osea, Ja. aste hau, osea, benetan dala, como, que zu udalekuta jutea. Bizi jozu gaina hori, ez? Bai, asko, eskenei fantasia horiek de jutea da pabelloi izugarri bat, argi pila bat, kamera pila bat, platoa, eszenarioa, osea, nei gauza horiek txikitatik, eske fascinatu iten haue. Ke guai. Orduan, bertan egotea, eta bizitzea eta ikustea nola egiten duen, eske nei kamaratzetik gertatzen dian gauza horiek, asko gustatzen zaizkit. Osea, friki bat naiz.
horren oso frikia naiz. Orduan, eske netzako, eske disfrutatzen dut asako. Eta gero, tío. jendea dala super jatorra, normalen, bertan. Ja. Bueno, bai. egongo da denetatik, Hombre, ez? denetatik. Osea, badago hola, osea, ez dakit, zuk ze puntutara arte daukazun harremana Espainiako influentzarrekin eta, baina badago adibidez, hola, kotioren bat, hau eta hau oso gaizki eramaten dira, baina jendeak normalean ez daki. Karo, guk ez dakigu, porque ez dugu inor ezagutzen Iban García aparte, eta berak ez ezkigu alakoa kontatuko. Ja, hombre, a ber, nik uste eoniongo diala. Bai, Es que ni Benidorm Festea askotan, askotan ez, Iban García, que junio. Ikusi zaitugu, bai, Iban García. Osea, bai, behakin eta Elio Roque, eta, bueno, jende gillokin, ez? Eta, a ber, salseokeon badaude. Osea, Hombre, egon behar dira. Ikustezu jendea, pues, eta faltsukeria asko ere bai. Faltzukeri xoten da. Bai, osea, noski baiet, osea, ikustezu jendea Interesak, nola juntatzen den jendea beste batekin, eta majoain, baina gero berez ez dia tragatzen. Osea, Hau berez da, asko esaten dan gauza bat influencerren munduai buruz, eta, bueno, influencerren mundilloai buruz, eta famoseuan munduai buruz orokorrin faltzokerixeana, eta interesena, eta Bai. juntetiana. Zuk hori bizi zezu? a ber, nik ez. Genti urbildu izatzule, hola, Nei. igual Benidorm Festa zuitzelako, edo, eske ez dakit, Ke ba? Osea, nahi ez, nik, osea, besan nahi nire zenbakik oso txiki dia beste bertan juten dian pertsona hoiekin konparatuta. Orduan, osea, nire kasun, nire ganez dia etortzen. Osea, normalen ez dia etortzen. Ta etortze balima dia, ni sorpresa hartzen dut, porque esatet, nola zagutzea zuk nahi. Osea, da como, ze? Baina, joan aldira zure gana naiz eta zuk haiek moduko zenbakiak ez izan, no? Bueno, bai, claro. En plan, sin más, hola, no zara, kaixo. Bai, claro. Ez, jendea, osea, deneti dao, jo te digo, deneti dao, eta jende jatorra dao, eta ikustezu baita, pues, jendea juten dala, pues, beste influencer batzukin, edukikitea, edo pixka kontaktu gitea, pues, ea nere zenbakik handitzen dian, hobetzen dian, ea pixka zure audientzia horretatik, si puedo rascar algo, ez? Osea, ikusten ez du, bada hola. Baina, bueno, eske... Ojo, ze karo, hor kritika bat dago, baina, zer egingo genuke guk? Osea, influenzerrak bagina. Ez que Osea, esan nahi dut, porque ez dakize puntutara arte dagoen hori gaizki. Eta ez dakit ze puntotara arte bez igual entera zaren. Osea, diot, nire interesa bada, adibidez, Jon Ferrengana hurbiltzea, ez? Nik nahi dudalako nire zenbakiak handitzea. Baina, ez da interes bakarra, osea, Jon Ferrer me cae super bien, eta bide batez, chica, pues si me da un poco de visibilidad, osea, ez? Azkenean da zure lana alimentatzea edo, ez? Baina hori da laguna izen eskero. Osea, laguna izen eskero, eta era natural baten urten eskero, ondo. Bai. Baina, de repente, jun eskero, ez dakitzen gena, ez dakitzen influencerren gana, eruten azenin, sin más da, guazen eitxa TikTok bat. Ja, eta gero atzetik, piki, ja. Niana nono retorri eskero esaten, malen guazen TikTok bat eitxa, pentsako nuke, Bueno, azteko enazela TikTokera, baina... Ja, ezagit. Horregatik garrantzitsua da jakitea, esatea ezetz. En plan, barkatun, zukin ez dut zerrengo, edo ez dut zukin argazki batateako, edo ez dut, bueno. Eta zuen hartin, kompetitzi, o igual... Hoi badao, Hoi badao, kompetentzia asko dao, eta jendeak esatea, eske, tipa honek eduki guztik kopiatzen dizkit. Serio? Bai, jendeak musika mundun eta Benidorm Festen, Ibadaki pertsona batzuk. Aurrez aurre egoten dianen, oso, vale? Baina gero atzetik jartzen dira pixkata parir, porque eske eduki guztik kopiatu dizkit, eske bida TikTok haunikin nun bea baino lehenago, eta beste hau, eta beste hau, eta beste hau, eta da como... Vale, aurpegian ikusten dut izenak badakizkizula. Bai. Ezagutzen duzu jendea, esan badaiteke eta gero pitido, edo esan pitido gabe, edo igual ez duzu esan nahi. Ez dut esango nordian. Ez dut esango nordian. Vale. Ezagutzen ditugu? Agian baten bat bai. Agian baten bat bai. Osea, behaien edukia izaten da, pues tipo, musika mundu Eurovision Benidorm Fest, eta pixkat baita ere lifestyle. Vale. Hortik dijo abeen. Vale. Eta kompetitibidade hortan, zuk adibidez, ez reguainena gero atakeu, baina zuk adibidez, eitxosun eduki hortan, sekulo jaso izezu olako iritzik, niko pixau iztezu hau edo... Normalen, ez, osea, nik itein dituten edukitan, ez dut inoiz jaso inork ez dit esan, hau kopiatu inezu edo lako zerbait. Bai ikusi ditutela, nire kasu meintzat,
nei kopiatu diatela. Santzerako edukixek. Bai. Reguaindik egon da? Bai. Vale. Bai, lehen urtean tipo batek, a ber, nik tipo hau fitxatutan ekan, nik, ze beti egiten ditu, urtero egiten ditu, urteko, resumen hoiek, baino beste erabatea ite zitun. Vale. Osea, itezun pixkat, urtean pasatzen zian gauza guzti kokteklera baten sartu, eta tal cual, hola, montatzezun. Vale. Total, que aurreko urtean adibidez, hartuzun, eta nik montatzen duten bezala montatuzun, osea, hilabete kajun ordenatzen, jarri hilabete guztiak behaien izen, ez dakizen, eta ikusi non eta zan kopia exacta nikitetena. Osea, eta ordon, aurten esan nun, aurten desberdin montatuko dut. Osea, eta gainea, Vale. pertsona hau, eske nahi honek amorru ematen ditena da, ze pertsona hau, influencerra da bea, benetan saretatik bizi da, kiston jarraitzaile pila dazka, eta es como, tío. Bai, No me Aldo jodas. esan izen. Baino pitidoa jartu Vale, dugu. vale. Pitidoa jartu dugu. Vale. Ez dut ezagutuko. Da, bere izena da, Ama, sartuna pertsonanen perfilin eta ikusiot zuk esan dako bidixu. Bitxu, eskan, klaute duke gaina. Eta? Literal. da A ver. iguala. A ver, etxaine. Osea, eske azten da igual. Ai ama tal cual. Bai, fuertea da. Ostras. Claro, nik banekin tipo honek itez ditula baita bere urteko resumenak, baino beti beste era batea editatzezun, eta oso desberdina itazun orduan, berdin zitzaidan. Ja. Baina lehen urtean, intzun, iguala. Osea, eta ezan Aha. como, bueno. Por Sí. cierto, beste movida bat atako guain. Ui. Ote. Ote. Bai. A ver. Oteko... Operación Triunfo. Oteko galanak jarraitzu izezu zer reakziona bitxozu. Bai. Eta nahi ara ikusten duen pertsonan, ez? Iruñako zinen. Bai, Iruñako firma eta junginan Igor eta biok. Igor dala nere pixukidean, nere laguna, eta, bueno, Zuaz reakzionetan dago. Bai, oida. Mitiko. Oida, mitiko Igor. Eta, bai, junginan area, eta oso ondo pasa genuen egia esan. A ber, bertako, osea, Iruñako firme eta junginan, eta bai izan zala lokura. Osea, apunto onginan ez juteko, porque Igorri pereza matezio, baina nik azkeneko momentu arte insistitu nion, eta venga, junin berdeu, eta flipatu gendun, tio. Porque, Jende a ber, asko. jende asko, baina jendeak ezagutu izte zigula. Zer ditxo? Claro, a Jendeak ver, eske... argazkik eskatu zizkigun, Eske eta gu oteko gendin como... kontenitxozue. Bai, me suena Osea, bideoan hori. guk ikusi, osea, a ber, nik bideoiek pelotazo bat izan zian TikToken, eta superondo funtzionatu zuten. Baina nik enun espero jendeak jendea gure gana etortzea eta argazkik eskatzea da, a ber, baina zer da. Eta gero gaina, esate izut kiston kola, eta jendeak ezagutu zigunez, utzi ziguten kola saltatzen, juteko behaien gana, eta ni, a ber, hau zer da? Osea, bai, izan zen kiston sorpresa. Osea, bit izango bazinaten moduan. Bai, totalmente, eta izan zen como, wow, bai. Wow. Eta nahi ara zelako da pertsonan. Nahiarak nik uste ez zitula gure bideok ikusi, porque ez zigun rekonozito, baina Juanjok bai. Juanjok bai. Eta beida Juanjo etzala ez gure gustukoena. Osea, inoiz etzan izan. Baina Juanjo bapaten izan zan bakarra esan ziguna, que ya ve vostros vídeos, tani. Bai. Gaina igual beran favoreztu zuela ingeixen, que mono. Bai, egia zan, bai, super jatorra, baina, bueno, beak, oso ondo hartuzun dana, así que, bai. Oso ondo, bai. Eta gero Martinekin baita, pues, Martinekin oso ondo, gaina kointziditu dut beakin, bizpairu aldiz baita, hortaz aparte, pues, ITB-ko beste movida batzungatik. Eta, Martin betinekin super jatorra izan da. Beti. Akortana behin zuekin koinzidune bala, zinemaldiko zuzeneko baten, sartu zinela. Bai. Martin, zu... Zeintzuko zinen? Iban García. Bai, eta? No zeuen geixa. Mundu, anepe ere Es baitzeon. que, bai, nire zuzeneko loko bat izan. Eta de repente... Zuzeneko loko. Bai, de repente gauza jauziatezela, Martin egueno... Bai, pues hoi, zinemaldin izango zan, azkeneko zinemaldin. Bai. Hor, keston jai pribau izen duela. Bueno. Ze, bataplanen? Bataplanen. Bueno, hor esan beharra dakat, nehietzi atela gombidatu, Bataplaneko festa horta. Normala, es que kriston esklusibu zan. Super esklusibo. Niri ez duzten kontenidu grabeta sartzabez. Ez, super mega ultra esklusibo. Eta ez zidaten iaia, osea, lortu nun Aitziber Errazkinek, etzun jun behar festa horta,
eta eskainin zian bere sarrera, eta horregatik sartu nintzen festa hortan. Mitika txibita. Bai, mitika. Joder. Mas mona. Vale. Aha, guapísima da, Bai. Guapísima. Niri Eta iruditzen da zait superjatorra. guapísima. Da superjatorra. Ez dut ezagutzen. Ba, da un sol, benetan. Mhm. Bai. Galitu nahi dizun, ote aipatu dugula, zein da favoritoren bat badaukazu. Itxoin, favorito bat bazen neukan ote ikusi bitartean eta orain baten bat ezagutu duzula aldatu da zure iritzia? Ostras, Oh. laseitxo. Buah, ze galdera ona. A ber, danok bagenekin nahiarak irabazingo Bai, zula. nik hori aziratin ekixen. Osea, nik uste hoi Bai. garbi zehola. Garbi. Vale? Bai. Eta, a ber, nei Martin, adibidez, asko gustatzen zitzaidan. Osea, nire ustez talentu asko du, eta asko gustatzen zitzaidan. Baina gero, pertsonan gainea ezagutu detenez, ba, eske me cae superbien. Da super cute. Bai. Bai, oso jatorra da. Eta gainera uste dut asko izango dala bere ingurun. Osea, uste dut oain Mariliendre ateako dula eta guztia. Uste dut izango dala ediziontako arrakasta gehienetarikoa izango dula. Bai. Bai. Osea, kompletoena igual, Bai. que si aktore mundua, abeslaria... Bai, mokatriz. Bai. 360. Bai. Que por cierto, 100%. Juanjo tabera alkarraz das? Bai. Ah, vale. Bai. Vale, es que momento bat, Badaude. norbait esan. A día de hoy... Baina utzi zuten, uste dut, ez? Bueno, hor atea zan notizio badeke utzi zutela ez dakize, baina a día de hoy ni konfirmatu dezaket batea daudela. Bai, Bai. Ba, osko poste naiz, osea... Bai, Benetan konfirmatu zabizen dezaket. amen. Benetan zabizen konfirmatu konfirmatzen dugu da. Martin eta Juanjo batera daudela. Hori da. Vale, Bai. vale. Zenbat denbora daukagu Jane? Amaitzu da. Listo. Vale, ba, entrevistako lehenengo zatia bukatu dugu, eta arrosalira goaz. Wow. Con la tortilla. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Bueno, robota. a ver, vuelta uga, eta Jon Fercito, eres el mejorcito. Eldu da bain, arrosaliren momentua. Arrosalik, ekarrekozku, sare sozialetako viralitatea. Así que guazen. Kaixo kakititas mias eta kaixo Jon Fercito bonitito zeuzan neure pekotz favoritu fly. Ezelaik zaze. Oraingo honetan Jon Fercito hemen dagoenez urteko meme edo tren desberdinen leuinda egingo dugu. Zuei gehien gustatu zaizkizuen momentuak ekarriko ditugu gogora, baina lehenengo neu hasiko namatxix. Nire urteko gauza favoritua Aimartzetak ateratako abestia da. Hiriko kale guztitan aurkitu zaitut, begitara begira oraindik ezin dut. Hitz egin dugu baina oraindik ezin ahaztu. Zer egin diazume aste jau kokotu. Itu tambien Jon Fercito bonitito me tienes lokitite. Agur? Ai, Iriko kale guztitan aurkitu Kitu zaitut. Malen, zure aizpa da? Arrosali? Bai. Aizta txikixe, arrosali. Anonima. Bai. Bueno. Vale, orduan. Urte hontan, 2000 eta... Bueno, Bueno, urte aurreko hontan ez, urtean. aurreko urtean, bai. Vale. 2024 urtean, zure rewindaren arira, Bai. momentu favoritoak, meme favoritoak, trend favoritoak, Vale. edo Vale. Horrek zer. buruz ingo berba. Bai, Venga. aipatuko ditugu, joango gara aipatzen. Betxu, hasikoa esaten, zen niri etortate bat burure dinpori egon itzelako, eta etortatez burure gaztea sarixek, pasau genduleko juerga osu, koletipini. A todos los sartando por banda su cumple. Piribi. Nik uste hori? Hoi izan zan hori, top bat superona, igual, Hoi ostras. superona. Osea, zenbat aldiz jungian DJ-an gana. Eta eskatu genio, mesedez, Tal cual, jarrian tal amena cual, Madrid no. City. Bai. Osea, bai. Ikigo nuen story bat, claro, apurat Mafta. mozkor. Todo el mundo hablando por Mafta en su cumple. Da, hola, sin más, osea. Buah, es que Daukaz izan kriston zan gogoa logaz. gaztea sarietarako, Neupo bai. Egongo dira, ez? Espero baiet. Espero dugu Supongo baiet, no? Bueno. Supongo baiet, bai. Vale. Bai, osea, gaztea sariak, dia Jon Fer sariak. Osea, Me encantan, osea. Ni naiz eventólogo. Osea, bai, Me nei encanta, evento me bat jartzei jazu eta evento bat itea nei asko gustatzen Bai. zait. Eta gaztea sariak dia, Bai. nei asako gustatzen zaizkit. Orduan, zure momento meme favorito Vale. bat, a ver. Son de amores. Amores, Joder! Amores que matan. Pum, pum, pum. Gay, son amores. Alzas tu brazo. Dos así. Da hontan oso pesadak izeginen gu kuadrian horraz. Zerriko jentia kantzaute eguen. Fuerte, Ai ama, Eman bai. zigun fuerte horrekin. Edo ostra. zer. Eta berez, azte sari pentsanda, bidixo tontua da berez. Oso.
Oso bideo tontoa da. Hombre, emakume hori makina bat. Alzas tu brazo. Claro, Ya. claro. Bueno, sí, Va. son de amor, hace así. Y ahora, Ahora sí, que ahora Saca sí. la pistola. No, saca la pistola, O sea, hace así. No, ahora saca y no es así, no es así. Ahora sí, así. Muy rara, vale. Baina, kristona izan zal. Nik esan nahi dut beste bat, eta hau da azken hilabeteetakoa, Vale. aspaldikoa da baina da. Bueno, depende si no gomito. ¿Vas a acabar todo? Bueno, pues bueno, depende si no vomito. Bideoi berez ez da aurtengoa. Ez, Bideoi aspaldikoa da. aspaldikoa da, baina egia da aurten berriz Bai. eukidula Bai. bere buma. Bai. Eta gero reportariak esaten dio, oye, ¿y tú por qué eres tan guapo? Y, no, porque sí, ¿por qué no? Porque soy famoso. Osea, da increíble. oso ona, Bai, oso oso ona. cute. Bai. Reporterian ez es un pensado en esa señora. ¿Y qué es lo que más te gusta? La morcilla, la música. Oire osona, eske berez, reporterek zeman momentazo ematen Buah, dituzte. buah. Oain danakin agertun zen hoi de Pedro descanse en paz. Jartzen zula Buah. pareten HDP eta Pedro descanse en paz. Aurtengo bideo bat da, mitiko tipa agertzen dela atletikeko partidu batean. Bai. Mi marido es de Alicante. A ver, erakutsiko... Tipa hoi. Hola, Alicante. Hola, Alicante. Osea, da, Aliete, Bai. Leones. bai. Leones. Da como, segertatu zaio tipa honi. Osea, bai, oso fuertea da. Ai, itxoin Tipa jarriko hoi. dizut. Mm. Bueno, gero beste tipikoat gu, kriston pesadak izagaren aurten, makoka a la calle. Buah, makoke a la calle. Akordetaz asaso baten, makoka a la calle, egunero. Horrekin, Makoka a la calle. gauza bat, eske, zegertatu zitzaigun horrekin. Bai, ja, Osea, ja. makoke a la Katxorra calle. bat izan, Eske ez da gaztenzuik. Osea, esaten zuzte, gainera eske zan como megarrandon erabiltzen zenuen, en plan, Makoka a la isiltasun calle. bata, makoke a la calle. Osea, están como, ok, vale, Como makoke a la calle. lol. La potra salvaje. Oh. Gauza, Ai, ama, bai. delirio colectivo oso handia ontzan con la potra salvaje. Bai, bai, o sea, bai. porque bereza bestia, te quiero decir. Bai, hostia, ya. Como La una potra potra Salvaje, que nelo. Baina oleaje. gauza bat, osea, un momento hontan entzutezu potra salvaje eta etzaizu iruditzen dala 2012ko abesti bat. Bai, Igual bai, Osea, eh. como que denbora, osea, pixkat gaizki zartu den Erreda. abesti bat dala. Igual bai, Erre dugu Ez? asko. Bai, ez? Oso aipagarria, gaina urte bukaerakoa da, Lola Lolita eta bere mutilak utzin dutela. Bai, Ai, bai. ama, hori bideoa. bai dala. Lola Lolita aurpegi. Bai, Ja. bai. Denbora osun. Ematen du bera izan dela utzia. Bai. Osea, berak Bai. mutilak ibelkik utzi duela Lolita. Bai. Eta espada holan izen, ezin dalako ibelki gaitxik. Osea, igual Lolita kartu hau erabakixa, baina imposible dalako mutian aldetik nitzat. Total, Ja, total. ez Baina, dakit. bueno, ez dakit, no sé. Orain esan duzuela, maitasun memeak justu ikusi daukadala bat apuntatuta gertuta zuena duena eta ez duzu ezagutuko baina gordeta nuen. Edo, bai. Eta da, dime que ha sido una tortuga muy mala. Eta agertzen da, Una tortuga muy mala. orain lertuko duzu. Ze algoritmo dakazuzuk? Azeko gauz ezentutxu? A ber, Raro. ez da meme ezagun bat, baina nire egin zean kriston grazia, ¿vale? Eta argazkia dau, dime que ha sido una tortuga marina muy mala. Osea, favorez. Bai. Osea, ai ama, Oso ona me da. encanta, eh? Masi eta Illo Juanen Bai, bai. mosqueta. Ah, bueno. Ai, hoy oso fuerte izan zen. Bai, oso. Bai. Gero, hemen daukagu, ni que fuéramos den Uf, sorrera. Hombre, sorrera. Claro. Bueno, es que ni que fuéramos, eta ni que fuéramos eman ditun momentazo guztik. Es que da urrea, eh? Eta horrena, Marta Riesco eta Marta Riesco entrevista famosu Belén Estebanekin. eta Antonio David gaitxi. Bai, perlak fuerte. soltetan. Bueno, eta Belén Esteban baita, ¿qué hubiera sido si antes te No hubiera hubiera conocido? conocido. Oidan abesten, Bai. increíble. Gero, el hormiguero eta la resistencia. Bai, Esan enviado, eras tour, Bueno, di Eras Tour. importante. Oh, hi! Claro. Rorro. Mítico Rorro. Ah, bai. Oye, a Pablo le apetecía no sé Bai. qué. Literal. Gero joku olimpikoetan Simon Biles adibidez, eta oroar joku olimpikoek eman zuten como Buah, hitz egiteko asko. Es que joku olimpikota zin daiteke beste rewind Bai. bat. Eta mítico, osea, la isla de las tentacioneseko memik, mítico Andrea gertzen dana kabrea dute holan, dasako meme. Mítica Andrea, tío. Ah, Es que nik ez dut ikusi la isla Ah. de las tentaciones. Joder. Azken denboraldi. Ba, hau. igual, izin berrogeta marmi, memese Andrea momentu baten asau kabretan da jutna tipo ataque. ez dakit, tia. Jode, mitikísimo. Vale, eta manditzakegu gomendio pare bat bakoitzak?
Vale, azkar. Attack of Titan seria, animea Vale. da. Mangaren bidetik ere bai, Atelier of Witch Hat. Ez dut manga irakurtzen, baina hori asko gustatu zait. A ver, Gero, Vale. Marta Caballero, True Crime, me encanta, osea, emaiozu aukera Vale. bat. vale. Gero, Bimbofikadas podcasta. Gero, abildua. Bimbofikadas. Bai. Nik pelikulan artean, bai gomendatuko izuetela ikustea La Sustancia. Ah, vale, Ez baldin ez dut baduzu ikusi, ez dut ikusi. Pelikulon, Bai, osea, pelikulon, ikusi behar dezue bai edo bai. Osea, nire ustez, urteko pelikula oitako bat. Bai, Bai, 100%. Ba, pelikulei buruz abezela, gomendatuko zuet, ze justo indala gitxikusi neban, La Infiltrada. Ah, Kela vale. gogo ikusteko da. Hombre, Oso ondo dago. eske aktorea dela Carolina Juste, Oso ondo es que gozan. a quien no Bai. le va a gustar. Oso ondo A quién gozan. no le Osea, Eta gero baita daketemen apuntatuta Poor Things, Pobres Criaturas. ai, ere daukat jarrita. Pobres Criaturas pelikulon. Bai. Osea, Raro, Oraindik ez raro. daukat nire iritzia sortua, ja, a ver, da raro, baino rollo historioakin, bueno, bai, ulertzen Baina den lo que es dizuazen, baino lo que es arte, bai. a nivel Mhm. artístico, bai da la película oso oso ona. ona. Osea, oso ona, ze artea, pelikula Bai. horrekakan artea, da Bai, zoragarria. itzela. Bale, Bai. gero nik gomendatuko zuet, ze hau liburu irakurriot, eta nitzako da, tipo, nire urti amaitzen lagundu da liburu bat, da Maitasun kapitala. Mhm. Eta ja pentso mundozuk irakurri dela, baina rekomendeatzuet. Da, liburu bat irakurri eta hortena sako gustatu zaitena, ez da bat ere original da, baina bueno, todo lo que sé sobre el amor de Dolly Alderton. Creo- Vale. Super guay Son dago. estas que creo. Bai, portada oso ezaguna da. Osea, dazka como todo lo que sé sobre no sé qué, dana txatuta bezala daka, eta bukaeran daka amor. Eta Vale. oso polilla da. Nei asko gustatu zitzaidan. Vale. Vale, Así que- vale, itxain apunta engotori be. Gomendagarria. Vale. Vale. Gorrion Rojo pelikula ere daukat apuntatuta, duela gutxi ikusi nuen, gogorra da, osea, baina eske Bai. Jennifer Lawrence da aktorea Ai, eta me nago encanta. maite minduta. Bai. Baina Jennifer hala Lawrence. ere da pelikuloia. Bai. Bai, vale. Nik duela gutxi ikusi nun, serie bat dala Yo Adicto, da Ah, bai, Disneyen, bai. buah, Gogorra. lehenengo kapitulon super gaizki pasan un junitzan lota sentsazio oso txar batekin. Vale, ez Baino, konfundira. osea, igual ez da lota jun aurretik ikusteko seri bat agian ez da. Baino, benetan Asikitzen oso ikusten serie ezin guapoa izen da. eban. Ez Vale. daukete... Ba, oso guai da. Nei fibra sensiblea ikutu zian. Así Vale. que, bai. Disneyen esan Disneyen. duzu? Disney Vale. Plus. Ba, ikusi barko da. Bai. Bai. Vale, Ni ez neuk dago ez. gomendo gehiagorik? Ez, Eh, beraz, amaituko dugu tarte honekin, eta hurrengora joango gara. Goaz. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, buelta uga, eta hau da, zer diogu, zer diozu. Tarte hontan deukeguz gai diferentik. Gai Mhm. diferentik. Bai. Alde batetik da mainstream eta modak jarraitzea. Mhm. Jon Ferzuko riburuz asko dakizu. Temazo bada, Expert. Bai, Zeraitik ezazu lehen temazu dela. gustatzen zaitelako. Osea, gustatzen zaita uste dut hitz egiteko asko dago. Ze mainstreama bai uste dut oso kritikatua dela, eta oso erresa dela mainstreama kritikatzea. Eta Oso. oso erresa Oso da. erretza da Oso erresa da, eta pentsatzen guri be. jendeai asko gusta zaio gainea. Mhm. Kritikatzea mainstreama. Orduan, pues bueno, bai, horregatik. Iruditzen zait. Mhm. Zu konsideretasa kritikable hortan sartze zaela? Bai. Bai. Zergatik adibidez? A ber, ni pertsona, osea, musika adibidez, musikai dagokionez, ni super mainstream zalea naiz. Osea, nei... Aitzik lehen kritika baino bazikin azelako? Zer zelako? Erantzun Musika eta, gustu basiko eta gero daukazelako? erantzungo dizu. Ez, ba, osea, nei adibidez, gustatzen zaitasako Taylor Swift, gustatzen zait Dua Lipa, gustatzen zait Lady Gaga, Aitana, eta olako bai. abeslarik. Eta gustatzen zaizkitasako. Eta jendeai, asko gustatzen zaio hau kritikatzea. Osea, Mhm. tio, ze importa izu. Ja. Osea, Ja. gainera beidatzaizue como por encima del hombro bezala. Swifty Claro. izetik bai bada txarte ikusixe. Hori askotan ikusi Oso. ziot. Bai. Tipo, Swifty izetik bai bada... Vale, osea, o ez teukezu Bai. musika gustoik, o tontiza, o... Hoi da. Tontisa batez ere. Bai. Tontisa, o tontisa. niña pija. Ez, baina bai, osea, iruditzen a ber, Taylor Swift kritikatzea, izan ditzakezu kriston aitzakia pila bea kritikatzeko, pues jo que se, Bai. hegazkin asko hartzen duelako, ez dakit, mila aitzaki. Bai. Baina, tio, denbora guztin eotea kritikatzen, pues iruditzen zait, bateze, zoazenen desde osea, superioridade batetik de, ez eske nik entzuten dut, Berlingoko, ez dakitzea auzoko artista emergente hau, ta Bueno, iruditzen a ver. zaitela,
bikain entzute Ja. balima dezu, baina Superondo. utzidazu nahi Taylor Swift entzuten, osea, Ja. ze zuk Berlingo artista hoi musika alternatiboa entzute balima dezu zuk, Pues de, bikain, zoragarri iruditzen zait, baino bat, etzea ni baino gehiago, etzea ni baino guaiagoa, hoi entzuten dezulako, eta bi, ez dakazu zertan nik baino gusto musikal hobea izan behar. Claro, Osea, claro. eta gauza bat esateizut, kritikatzen duten pertsona horieke bai, jartzen diozu Love Story edo You Belong With Me, Hori mitik izan da. eta se vienen arriba, Bai. seguro. Osea, Bai. orduan, iruditzen zait dala, jarrera bat, que, Nik uste dut, alternatiboa gustoko duen jendearengan ere badagoela sentimendu bat, osea, bale, musika hori gustatzen zaie, baina ere dago hor validazio moduko. Osea, Hombre, baita, dauela. claro. Hombre, dauela. en plan, Eta askoz guaixabea da. claro, Bai. guaia naiz, ez? Bai. Osea, ezakit. Bai, Eta bai. musikian mundun asko pasean dan gauza bada. Osea, adibidez guk askotan komentau izegu, roka, ez dakiz zer, mitiko tabernetan, igual euskal roka ipintxotzuela, eta Bai. emoten da bela batzutan hori guzteti obidala, edo hori entzuti obidala, Claro. nik entzu dutela be bai, baina ez dakit reggaetoia ze juergi botati baino, edo, Total. eske ez dakit. Bai. Eta sartu barik euskera erdera letra matxistak ez hor sartu Bai. barik, generutan bakrik begire. Claro. Bai, eske ematen du leku batzutan ezin dala, ez reggaetoi antzun, ezin dala, ez ditutela zertan esan behar, farra botatzeko denbora guztia reggaeton, pues igual ez. Osea, igual aspertzen naiz, ez, baina bueno. Osea, jolin, eske nik guatzen naiz behin adibidez, atean itzanen, osea, uste zala nere lehenengo aldia ateatzen Bilboko kafean zokin. Bai. Vale. Eta Bilboko kafean zoki ateatze bali mazate, depende ez da nor daun pintxatzen, farra bat eukidezakezu, edo beste bat oso Bai. desberdina. Osea, Bai. musikak oso desberdina izan daiteke. Bai, Osea, bai, nik bai. entzun dut antzokian Britney Spears, eta oso ondo, eta baita entzun dut Euskal Roka kafean zokine bai. Bueno, bazakit, zan nere lehendabiziko gauetako bat karrera sinitzanen. Bai. Eta goatzen naiz, momentu hortan, zehola, super de moda zeon, Enrique Iglesiasen bailando. Mítico. Osea, bueno, baju nintzen ni nere inozentzia guztiakin, DJ honen gana, eta esan nion, kaixo, mesedez, aldezu jarri Enrique Iglesias bailando? Tipoak behidatu zian, Ez que kafeantzok isen. nazka aurpegi batekin increíble. DJ Bull fijo. Eta esan zian, hori ez da musika. Ah, Tani, zer da, psikofonia bat? Osea, zeskatu izut. Osea, Ai, gehatu ama. nintzen en plan de, vale, ok. Ta esan beharrakat, duela gutxi junitzala pertsona honen pintxada batea. Eta- Izena! DJ Bull fijo. DJ Ez dut esango, baina junitzan pertsona honen pintxada batea, Gero piti dipinik eu. eta pertsona honek jarrizun, hau, lehen urten izan zan, jarrizun Ciención reggaeton lento. Reggaeton lento. Tiempo, yo solo la miré, me gustó, me pegué, la imité y bailemos. Claro, ordun, Bai. ni flipatuta gehatu nintzen, esan un, ordun, arazoan un dao. Arazoa zein da, reggaetoia dala, mainstreama dala, Claro. Enrique Iglesias dala, zein da arazoa. Osea, zeba garai hortan, ze ziur nao pertsona honek, bere garaien reggaeton lentok petatu zunen, ez zula ni de koña jarriko reggaeton lento, baina Igual- urteak pasadia eta oain jartzen dezu. Puede ser. Igual zuk eskatuko bazen du baino. Einaute lorrietak edo euskal musikari klasiko batek eskatuko baleu, igual kasingo leukixo. Pues igual. Claro, adibidez bat gial bezala. Hori, Osea, bat, hori. Claro, 2017-amaseiko bat gial, esta tía que hace tal, Bai. eta orain. eta oain da. Bat superguai gial, izan, osea, bai. wow. Bat claro. lagatzen da. Eta nik uste gertatu dana baita bat jalekin, lehen bat jal entzute zuten hoiek, oain igual esaten dutera, eske oain ja bat jal komertzialegia da, Ja. nik ja ez dut entzuten, antes molaba, Ja. ez dakitze, ulertzen, eske dau guayismo bat, Bai. es como, Eta- txiko, musika dau disfrutatzeko, eta gustatze bali mazaizu, entzun naizuna favorez, osea, eske etzea ez pertsona hobea izango, ez guaiagoa izango, osea, tio, benetan, 100%, benetan. 100%. Eta komertzialtasunei buruz be, asko itxen dala berbase, oin komertziala supertxartu ikusi da. Mhm. Eta gazteai be esan izeako musika komertziala regi pintzen da bela. Hori Bai. bai izendanik ingurun entzoten iritzi bat. Bai, baita. Zuk zepineto zu horri buruz? Gaztean Ez jartzen da... komertzialtasunei buruz. Komertziala, Musika komertziala. a ber, ez esango izun nik, eske nik musika komertziala, nik kontsumitzen dut, eta gustatzen zait, baino iruditzen zait, oreka bilatu behar dala. Osea, a ber, nik musika komertziala entzuten dut, ni Taylor Swift entzuten dut, Aitana entzuten dut, baino gero zuk nei emateiazu
ni jun naiz nere irurako lagunekin zutagar ikustea. Hombre, dan horrez, Osea, supongo. esan nahi dut, nik gero ez dakat inungo problema ikan juteko zuzeneko musika ikustea, net nigandik oso urruti da hon, talde bat da zutagar adibidez, baina juten naiz da ondo pasatzen dut, eta joder, ne irutzen zait zutagar badala talde bat, ostras, hor daudela zerbaitegatik, kiston talentua dutela, balen, gero nik etxen ez jarriko Spotify, baina ni jut nintzen behaien kontzertu batea, bizpairu aldiz jun naiz, eta beti super ondo pasadet. Eta, jolin, nik uste baita hor da, hola, errespetatu behar dala, eta baloratu behar dala baita, ez? Baina eske daude pertsona batzuk, ez dian ez da saiatzen, eta kritikatzea oso erresa dala. Bai. Orduan, pues ez dakit. Gero egisa bai mainstreaman barrun, aparte de musiki gauza geixa dago ezela. Osa, adibidez, ze moda pentseo zue jarraitzu izezuela zuek, guaixe sentitzeko. Erretzea. Ja, bai. Erretzea, bueno. Nik uste guztiak hasten garela arrazoi horregatik bestela Bai. zein da. Hombre, bai. Beti pentsa Baina eske gaina oso gazte baita astezealako. Bai. Eta bai dala nik uste guaia sentitzeko helduagoa zehala baita Ematen dizu demostratzeko. autoridade igual moduko bat, edo Bai. eske ez dakit, porque nik benetan ez da hola guaia sentitzeko, porque nien joaten nintzen hola, ez? Baina bestela? Iguatzen naiz txikian itzanen, nien izan klaseko guaia, vale? De hecho, beste No, muturren ez. neon. Baina iguatzen naiz, pues nik iPoden, DBH-en, nekala, nik entzuten un kexa, TikTok, nik entzuten un Mitiko. Poker Mitiko. Face, Lady Gaga. Mitiko. Osea, hoizan nere iPoda, eta Bai. nere klaseko mutilek entzute zuten betagarri momentu hortan. Ja. Eta nizean, como, pues, jungo naiz aitan gana, eta esango jote, aita, me puedes poner, jarriko jazu mesedez betagarria iPoden, hau entzun behar dut, porque hau da nere klasekoek entzute dutena, Serio? eta bueno, bai, eta niguatzen naiz hortaz, osea, a ber, hola, pues, guaiagoa edo, Wow. saiatzen nintzen izaten. A ver, sinceramente, choose your fighter, kexa edo betagarri. Well. Osea, a ver, Ja, ez dute a ver. zer esango, baina... A ver, Well. horitan tabakoitzan oso guai da. Osea, betagarri, vale, osea... Ja. Bai, betagarri guai, Baina. ez, baino, jolín, pues nik nahiago nun kexa. Osea, Ja. bai, Ja. eta listo. Eta ni joan, pues, main character energy, con Bai. TikTok dance, vale, osea, Bai, eta ya está. euneko un. Ze sartzen da mainstreamaren barruan, hola... Kejasteko modun beniri Modak. askotan behintxantzatena da, minimamente, eta nire hau paso bizate, minimamente urtetan basa, igual, pixkat, oitxute dauen normalidade hortatik, Mhm. ja, ez dakit, da, lo, segixen enkasietan da, o, Ja. eta... Ez que hemen Bitxu. denetarik pasatzen da baita, Bai. porque hemen baita badao pertsona batzuk bakarri juten diana denda vintaxeta eta bigarren eskuko arropa demora guztien eta Wallapop. Hori ere Eta, oso alternativ Vinted, da, eta- guai da. Bai, da super alternativ eta baita guaiismo puntu batekin, Bai. ez? Bai. Eta como, chico, a ver, Bai. ez dituzte esasen, osea, nik ere bai erosi izan ditutela, Bai. hortik Ni gauza, Vinted baina erropa enaiz asko. sentitzen, Ostras, enaiz muy sentitzen ez da hemen, Ja. buah, Ja, baina ze gero rollazoa. egiten dute kompra Amazonetik, osea... Hoi da. A ver, gero danak dazkaula gure inkongruentziak. Hombre, que, noski bai, es que claro bai, imposiblea claro da bai, izatea hemen, 100%, pues, Bai. osea, bat etorri zure pentsamenduekin, eta, Bai. osea, ez. Ja. Danok ea pixkat hipokrita batzutan. Bai, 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 bueno. noski bai ez, baina erropiaz be bai pasetan da askotan igual, joe, ba, ez dakizein superpijo edo ez dakizein, eta gero igual, seguramente doie, kriston erropa merkiaz, eta igual hori izan da benak deuke, kriston txandal karu edo Bai. kriston altu zen, ni beti pentsot, mochilero, kriston altu ze, Bai. kriston tarjeta kredituaz, baina hor doie, munduai buelta bat emota, Bai. mochilero dino. Bai. Bai. Mochilero soiez kriston dirutziaz igual, eta privilegio Hombre, batetik. hor dago pixkat kontzeptua baita jipija. Ah, Jendea ja. dijoana, bai, van life, ez dakize, bai, claro, van life, Bai. nire bai, eukiko banitu 60.000 euro Ja. erosteko van hoi, pues igual baita Sobrau. van life, baino, pues Sobrau. ez, bueno, 60.000, ez dakizte ma balio, Ni idea, baina bai. claro, osea, bai, ai, natura, maite det, eta ez dakize, bakize, A bai, ver. baina dirua dakazulako, hoi Ja, da bai. nahiteko, ez? A ver, Osea, que ojalá, sinceramente. baita, Bai, osea, esan nahi baina- dut, bai, baina... Gu pobrea gara eta kritikatzeko gaude. Aberatza bai. kritikatzeko gaude, bale? Gero egixe, bai, superguai ikusitxe duela, urtean dan gauza bakotxa, tendentzia bakotxa, gauza bakotxa, hori jarraitzi. Osa, adibidez, Bai. Sonin Jelsakin be pasau zan,
Sony Angelsak eta mundu zuk oixe. Ja. Ja, Venga, baina zen. hor, guaia izan da, esatea, Sony Angelak zer dira hauek, Ja, tal. pixkat bai, iguale. A ver, Ja. ez badituzu Bueno. goztoko, Ja. ez erosi. Baina, Pero no hace falta que hagas un TikTok diciendo porque me parece que un poco pedófilos, porque el culo, la vista, no sé qué. O sea, Barkatu. a ver, ya vale, ¿no? Osea, pixkat, uikaina pixka bat. Claro, egin, osea, bai, Ez bai. ezkizu gustatzen, bale, baina eske uste dut dagoela hor, como kontrakoa esateko validazio bat lortu nahi izatea, Bai. osea, como masa ez jarraitzea, ez, porque Euneko eunen. alternatibo, guai. Bai. Gero da bai super modan eta super guaix eta esati tipo, ez dut ezautzen Belen Esteban, ez dut ikusi sekulo, ez dut Bai. jarraitzu Ah. sekulo, prensa rosa hori. Bai. Realitiak, Realitiak, bueno, Bai. la isla, inoz dut Gran ikusi. Hermano. Bai. Nik ezautzot pertsona bat, badakitxetena la islako temporada danak ikusitxune, eta publikoki esaten da bena, ez da bela ikusten, eta ez doiela ikusta. Eta zuk ezautzazu, gero esango zu. Demostratu beharroi dakaten pertsonek, zehose dakate. Osea, porque, a ver, zu izan zaitezke alternatiboa eta bizitza normala hain. Bai, Baino gainea, aseguratu nahioi jendeak dakila zu alternatiboa zehala eta beida munduan beste norabiden zoazela eta jendea hoi erakutsi behar izatea eta da como, benetan? Ja, algo quiere, bai, algo hay. bai, Osea, bai. zergatik nahi dezu Ehuneko demostratu ehun. hainbeste hau, ez? Bai. Osea, eski bada jenti berez dan alternatibo, bada. Osa, bada jenti ikusten zunea, joe, bai, eske berez deuke solako gustuk eta listo. Ez da nahi zer demostra, baina gero bada bestalde hori. bai, Nahi da benak. bai. Bai. Gaur Bai. egun ere moderna izatea dago, hola, ez? Modan edo moderna estiloa. Bai. Zer diozu? Amaitxu inda. Eta hurrengo atalago ez? Bagatoz. Entzulearen galdera. Bueno, hemen gaude ja atala bukatzeko eta Jonfer erantzun behar duzu eta dugu entzularen galdera. Toma, salseoko galdera bat Jon Ferentzat nahi dut ikusi aber zer antzuten da. Beldurra. Haupa, eukidozu nonoz lehen zita bat desastre bat izan dena, eta auki baldin badozun konteo aldozu, hortze nire galdera. Ale, musu asko, aur. Ezkerrik asko Jonkaz galdera bidatzeagatik, musu handi bat hemendik eta claro, es que bideo ikusi dugu, ¿vale? Vale, Ikusi dugu bideoa. vale, ikusi. Jonkas, musu bat. Mua. Es que enuke esango, hola, zita desastre ikan izan detenik. Guzure. Ez benetan, Osea, hola, desastre bat esatezula, nere bizitzako zita ikokerrena, ze gaizki dana, benuko esango, orokorren nahiko zita onak Vale. izan ditut. Baina, bai izan ditutela bidai desastrosoak. Hoi bai izan detela. Bai, ikusi zego ze. Gabriel Osea, apurtu, gero ez da ize. Nola? Bueno, bai, ez, vale, abioi vale. apurtuta hola, bai. Baina, bueno, hola ez, osea, en plan, rollo zitara ekarrita, Vale. bai, euki ditutela hola, viaje desastrosok. Osea, Vale. behin adibidez, junitzan, bueno, zan, 2021 bat urtea, Bai. vale? Pandemiatik gentozen, Bai. ni neon etxen eotetik ja, potrotaino. Eta nahi buruan sartu zitzaidan urte hartan nahi nula Mexikoa jun, costa a la costa, vale? Vale. Ze bat zirudien, hemen COVID-a zeon, baina Mexikon bat zirudien etzeola Vale. COVID-a, Ja, vale? ja. Etzan existitzen. Bueno, ordun ni momentu hartan, hasi nintzen uste maiatzen edo la, tipo batekin gehatzen. Eta zitzaidan gauza, obegoik, okurritu. Berari proposatu. Mexikora joatea, Zer? ezagutu berri duzun pabo bati. Jon Fer! Ezio sinestu, baina zema denporatan. Osa, zema denpora ego zinen gatzen. Oso gutxi. De hecho, bueno, bidaia juntzan hain gaizki, izan zala bueltatuta ja bukatu zen. A ver. O sea, ni una lesbiana haría esto. O sea, Tipo bataz gatzen Guau. hasi zinen, imagina, hile bat bi. Nola? Hile bat bi, Hasi ginen gehatzen, maiatzen gutxi gora bera, eta junginan abuztuan. Claro, pertsona hau bizizan Euskal Herritik kanpo gainea. bueno, ez haiti... Ordun, Bai. bizizan Euskal Herritik kanpo, eta ordun ikuste ginen oso gutxi, igual Uztaila? gehatze ginen Ikaino zieso. ustaia bustua. Irubile. Gehatzen Bai. ginen zioso? Gehatze ginen zieso, pues asteburutan. Ordun, claro, pues asteburutan pertsona bat ezagutzezu, baino, ezagutzezu pertsona horren facetaik Ja. politena. Hombre, Esan claro. dezakeu, ez? Claro, gauza bada asteburu pasa bat irea, eta beste gauza bada jutea 2 astez Mexikoa pertsona batekin. Ja. Jon Fer, Pues eres horate hacían- romantikon, Romantikon ez dakit, pixka tontuare bana ipatutan. Baina- bai. Eta abioi ez lan buelta zinen xarpe, holan.
Es que, ez, aktore hona izan. Orduan aktore hona izan. Osea, nik dakat pazientzia bat, eta dakat almen bat tragatzeko. Ze zein zara horoskoparena? Piscis. Otro, Piscis! Bai. Baina ze, osa, txarto jusan eta zer. Bai, nola eta zer. Pues bueltatu ginean, eta aireportu nik agur esan nion, sartu nitzan kotxea, me puse nola zan abesti hau, iketen pora, gaina mexikana bat, eta junitzan neretxea, osea, lasaitasun batekin, bueno, pues ya está, bukatu da, osea, bai. Ostras. Bai. Vale. Eta gero, entzunda daukat, zerbait, pixukidearen zerbait hori kontatu daiteke? A ber, ni junitzan Madrila ikastea, bale? Vale. Eta orduan, ni junitzan nire lagun min batekin, bale? Jone, dala, eta garria, la amo. Idurakoa? Ez, bea Gasteizkoa karreran ezagutu ginen. Bueno, total, atea gina la farran, pues, ezan lenda biziko egunetakoriko bat, eta pues, jende berria ezagutu genuen, no seke, eta zeon tipo, maneko guapo bat, vale? Eta nire lagunai asko gustatzen zitzaion. Vale. Ze gertatzen zan? Ba laguna, zala pixkat nire azerakoa. Osea, homosexuala zen. Bai. Vale. Orduan, ze gertatu zan, ba, tipo hau, azkenen bukatu zula etorri zan etxea gukin loitea. Bueno, gukin, osea, gure etxen bukatu zuen loiteko. Vale, itxoin. Baina etxera joan aurretik kontekstua zein zen, tipoa zebilela zure atzetik edo Joneren atzetik? Jone zeuen bere atzetik. Jone zeon bere atzetik, vale? Bueno, pues, bea zeon bere atzetik. Total, iritsi ginala etxea, eta argita barbi beatu zan, tipoa etzula nahi Jonekin, baizik eta Jonekin! Oida. Orduan, ba, claro, nere laguna zeon, en plan, egia bea pixka sensible zeola, momentu hortan. Orduan esan zian, Jon, beakin zerbait ite balin badezu, gure laguntasuna jokoan zegoen. Orduan, nik esan non beida. Benetan, tipa super seria jarri zan nekin. Bai. Baina sinistra bitxatzen be bai, o ez? A ber, osea, tipoa jatorra zan, bai, osea, aldula beakin zeuki edo, ez? Bai. Baina inbesterako tipoa nortzen, ba? Ez guapo zan, osea, eta bai. Eta, bueno, pues tipoak nekin intzunlo. Claro, Jonek esan zian, Jon zeo zeite balin badezul, gure laguntasuna, kago, ez dakize. Baina, itxoin, a ver, porque esto hay que aclarar. Osea, zure lagunak lehi bazuen zerbait berarekin, ze momentutan egiten du gero zurekin, lo? Ba, berak Jonas nahi balako. Claro. Ja, baina orduan zure laguna konturatu zen. Bai, horregatik esatzen, zozeitxe mozu gure laguntasuna maitxu da. Lo egitea ja da, bueno, bastante, bada, ez? Total, bueno, baina orduan zein nun nik, esan nun, a ber, nik gure laguntasuna asko baloratzen dut, orduan jarriko naiz lo más antimorbo posible. Orduan jarri nun... No me lo puedo creer. Jarri nun gaueko aparatoa, vale? Vale. Porque ya horrekin ya... Vale. Eta gero aparte, jarri nun pijama bat zala oso itxusia. Osea, naranja koloreduna, horroroso, osea, gelditzen zitzaidan gaizki ez urrengoa. Naranja butanero. Osea, bai, horroroso, benetan, horroroso. Talanda bez bas nahi ban. Bai, baino etzan ezer pasa. Loin genuen eta jazta. Wow. Gaur egun, ez dakitingo nuken. Wow, hori da lagun batekiko maitasun eta errespetua, Bai. A ber, nik ingo neuke bai lagun bagaitxik, Bai? Bai. A ber, nik ingo neuke. Neska, gauza bat. Zer? Tipoak ez badu nire lagunarekin nahi, eta nirekin nahi badu, besteak asumitu behar du, ez? Galdu duela bataia hau. Osea, nik sentitzen dut asko. Baina zuri esagero guztean batzu, sentitzen bozuzo zeberanganako, eta niri, gau batean ezagututako tipo bat da, bada? Ez, osea, gero gure laguna intzan. Baina aurretik. Bai, momentu hortan ezagutu genuen. Pabo batengatik. Ostra, ba, orduan pixkat esagera dizun lagune. Joder. Pixkat bai. Bueno, etzan egun hortan izan bea ezagutu genula, baina, bueno, duela gutxi ezagututakoa zan, bai. Bai, porque beata zitzen genuen, haize guapoaz, ez dakiz bai, eta gero resulto que, ups, bueno, pues, bai. Jon Fer benetako laguna. Bai.
Ostras. Vale. Bueno, galdera erantzun, Jon Fercito bonitito, eta atala maitxute. Vale. Bai, listo. Ai. Listo. Ze bintxan datzu. Nik oso ondo pasadut, Ai, nire Divertigarria bai. izan da. Nire oso bai. ondo, oso ondo. Asko gustatu zait, berriz nahi dut, egongo nitzake hemen beste ordu bete. Ikusiko dugu horrengo gaztea sariak eta gero. Ados. Bai, hor kotilla asko egongo dira. Vale, bueno, Espero. Bai. Bai, Jon Fercito, eskerrik asko etortearren, Zuei. entzuliei eskerrik asko horregotearren, jarraitzu gure sare sozialetan, jarraitzu Jon Fercito, bai, ikusi bere rewind, Dana, ikusi dana. eta... Bere sare sozialak ere bai. Eman like, hori da. komentatu gauza hori guztik. Gazteako kontua jarraitu. ere bai. Oire bai, superimportante. Hori, jarraitzu gaztea, eta jarraitzu EITB podcast beba. Oparia! Oparia. Qué susto. Ze opari, Opari bat daukagu zuretza. zer da? Kusikazu. A ber, erakuzi, a ber zer dan. Zabaldu, a ber. Zer da? Ze izango? A ver. Zabaldu. Katillu bat! Wow! Oso ondo. Ai, ze polita. Pues Bai. zuekin gozalduko eta egunero. Vale, oso ondo. Ez dakit ona edo txarra den, baina... Ai, superona. Vale, oso ondo. Superona. Ai, pues eskerrik asko neskak. Zuri, botxoli. Ba, Oso listo, ondo pasada. kariz. Vale. Ba, oinengo Entzulei, zeu? Agur. Agur. Agur.